Aurrera eta orain mundu mailako ginastarik onenetarikoak ikusiko ditugu. Hau Jana Lukonina errusiarra duzue, 18 urteko neska gaztea, baina maila bikainekoa. Urrezko dominak lortzea badaki zer den Errusiako selekzioarekin. Bitan lortu baitu taldeka. Horrela da, goazen ikustera eta aipatzeko ere arropaz gain ilearen ilea mateko modua ere txapelketetan guztiz desberdina da. It's the one that I've tried to write over and over again. Seem to me of the plans that you have for me over again. So I lay my head back down and I lift my hands and pray to be esan duzu ilea ere beste batera amaten dutela, ilea solte, eta finanzia rindikoak eskatzen ditu.